Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Zer deritzozu oskitz? Ba, arraroa, presa bat, eta ura ez dela jaisten. Hain zuzen ere hori da arazoetako bat, eh? Hain erakargarri egiten zaizkigula guztioi ur jauziak, gero presak topaleku bihurtzen direla, udaran bainurako topaleku, eta ibaiarentzat presak ez dira bat ere divertigarri. Aldrebes, arazo dira eta arazo larria gainera. Eta hori, zergatik? Ba, ibaiari etena egiten diotelako. Arrainek ez dute gora eta bera lasai aski igerian ibiltzerik, urak eraman beharko lituzkeen jalkinak presa gainean pilatzen dira, eta azkenean urak ez du bere bidean natural egiteko modurik. Ikuspuntu hortatik normala da. Eta niri hain zuzen ere hori dagokit, ibaiaren ikuspuntua azaltzea, eta sinistu idazu ez ibaiari, ez ibaian bizi direnei, ez zaizkie presak bat ere gustatzen. Eta orduan zatean ez dituzte jentzen? Ba, pozten naiz hori entzute. Pozik nahi zupozik da zagerako? Ba, zupozik bat zaude, ni pozik nagoelako hori entzun dudalako, ni ere pozik. Ba, ni pozik nago zupozik zaudelako... Uf, azen aspenaz, da? Bueno, argi geratu da, ez? Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.